Arrastion binkiko lagunok. Hementxe gagoz. Ta nobedade barri bategaz ganera. Zein daba koloretako ipuinak. Galdakon eta Usansolon egindako koloretako ipuinak dira. Bai. Eta alderdi horretatik, Durangoko azokarako eta Galdakaoko eta Usansoloko herrirako ipuin nobedosutsuak daukagu zorengoan. Koloretako ipuinak. Kolorea, bai, kolorea ere gure bizitzako atal garrantzitsu bat da, eta ipuinak be bai. Gure begiek eta belarriek koloreak eta ipuinak biak batera sartzen dabez. Eta guk ere, Enrique Morentek, Galdakostar marrazkilariak eta nik neuk, Antxonek, zera oraingorako, Galdakaorako eta Usansolorako, eta zer esanik ez, Bizkai osorako prestatu deutzuguz ipuintxoak, badakizu gainera, gure arima elikatzeko izaten direla, oraingo honetan esate baterako jakingo dugu besteak beste, segaitik gabonetan pinue jartzen dugun, edo nok jakin, itsasoko ure zergaitik gatza, edo zergaitik daruan gatza, edo ara bestaldera, mendiaz bestaldera joko dugu, eta han ikusiko dugu tearen kondaira. Emoten dugu itxuroso, ez da? Emoten dugu ipuin gozoa izan daitekela ere beste ipuintxo hau. Esate baterako, hemen daukagu zergaitik egiten daben oilarre kukurruku, han eta hemen, edo beste ipuintxoren bat gura bodozu etorri Euskal Herrira, eta zergaitik dagozan arrantzaleak be kontatuko deutzueguz. Bai, horrezek eta beste ipuin batzuk be guztire 15 ipuin, handik eta hemendik aratonako ipuinak kontetan dabezanak. Eta nik neuk, Enrikeren laguntzagaz, oparitxo hau, Gabonetarako eta Durangoko azokarako, pentsa dugu oparitxo hau zuei eskaintzea. Zer deritxo zue?